Gaur Hilariorekin topo egin dut kalean. Askotan mintzatzen dugu elkarrekin, eta izpide izan dugun kaiak, Altamiran bizi izandako nire haurtzaroa gogorarazi dit. Bada haurtzaroko nire oroitzapenetan oso kutxuna den oroipen bat. San Juanetan egiten genituen suak. Haiek suak, haiek. Begira zein zu honak egingo genituen, gure auzokoenak, mundu mejorrekoenak baino gehiago irauten zutela. Eta bai, hau, asko esatea da. Oroitzen dut behin, etxeko anai arrebok gure amarekin plazako sua ikustera jatsi ginela. Oraindik ikus ditzaket nire tergalezko prakamotzak, pajaro loko irudia zuen niki hori ura, eta pikozko jersei urdina. Nire anaien gandik ondare gisa jaso nuena. Egia esan behar badizuet, inoiz ez dut horren beste azkura sortzen zidan beste prakarik eduki. Oraindik gogora ditzaket plaza, frontoia, txurreraren postua eta Rafael Lillo udaltzaina korrika gaztelekura. Elkartean sortzen ziren liskarrak baretzera. Bai, ondo oroitzen detura, baina ondoen gogoratzen dudana. Ederrenako balkoian, bi gaztek lau eskutara jotzen zuten oholaren dantza da. Zinez, bikaina zen. Eta esan behar dizuet, soinu hura oso garbi oroitzen duela nire buruak. Edo, ez dakit, agian, nire bihotzak. Ez dakit haurtzaroko oroitzapenak diren hauek, edo haur baten ametsak. Badakit urteen joanean, gehiago jakin dugula tresna berezi honetaz, eta baita beronek sortarazten zuen edertasunaz. Era berean, gehiago jakiten genuen neurrian, orduan eta gehiago ikasi nahi genuela konturatzen ginen. Guretza behintzat, hauxe nahita ezkoa zen. Gero erreparatzen hasi ginen, soinu bitxiark jendearengan sortarazten zuena itzela zela, mundiala. Gainera, garai batean, geuk, gau berezi horietan, bi mutilaiek ohol hartan irudikatzen zutena, gaur egun, lau makiloie dantzatuz burutzen dugu. Baina jo aurretik, aizpuru baserrira begiratuz, haiek sua piztu orduko, guri keinu egin diezaguten, hori hasteko unea dela adieraziz. Orain, txalaparta jotzen dudanean eta inork ikustenen hauenean, begiak isten ditut. Eta Altamira zoroitzen naiz. Soteroren etxe zaharretik plazara ematen zuen bideaz, nire nikiaz eta jertseaz, eta jakina, gure jakunen hotsez. Orduan badakit zinez, etxean nagoela. Bueno, ni Zumarragan hitzan bizi izan nintzen haik eta 8 urte egin arte, gero Legazpira etorri, eta Legazpin egin dituen lehenengo ikasketak Fraileen kolegioan. Bien bitartean, parte hartu nuen Legazpin zauden mugimendu kulturaletan, eta bertatik zerbait egiten genuen, ezta. Gauz horien artean, txalaparta hor zegoen tarten. Ensaioak egiten genituen Eliz azpian, kalefazio kalderak zeuden lokalean,
hor biltzen ginen bai musikoak, bai antzerki zer egiten zutenak, eta horien artean taldetxo batek txalaparta egiten genuen. Ni momentu baten zerara jonitzen, lasartera jonitzen, Zuaznabartarren gana ikastea, eta gerora, Zumarragan ikasten hasi nintzanen, Zumarragako kulturgintzan zebilen jende batzuekin topo egin nuen. Jende horiekin harremanei esker, jo nuen zean Urritxuko enparantzan balkoian, eta tarten tokauzan egimendiaraz. Gauza berezi bat egon zala San Juan zuan, izan zala txalaparta. Txalaparta zua eman zuten denean, txalaparta jotzen nahi zala, nik gatu nintzen harrituta, ez nekin zertzan hori, eta soinu politia zan, nire buruari izan nion, hau ikasin behar denik jotzen. Da orduan, dana bukatu zan, dana joan ginen etxea, eta hurrengo egunean hasi nintzen, galderak egiten nire buruari, ez? Zein izango zen tipo hori jotzen nahi zala, da herriko jendeari galdetzen hainitzela esan txaten, tipo bat lehazpikoa da, untzila du izena, eta kontatu jarri nintzen behakin, eta ikasteko nahi ikasi, eta biak esan zin, beste bikote bat behar nola. Dantza egiten un lurra dantza taldean, da jo nintzen zapatu baten ensaiatzea, eta galdetu nion batzui, eta batzuk ezer, beste batzuk ezer, eta Miguel Ira eta Fosi esan nion nahi zuen ikasi nerekin. Eta, beak esan zin baietz, dardun beak zeukan motor bat, naranja, derbi bat, eta lurrako ensaia bukatuta gero, jute ginen Legazpira, txalaparta ikastea. Arnaia motorra lapurtu, eskau gabe hartu, eta etorriten ginen honea ikastea. Sartzen ginen horko lokal hortan, hor behian, Jesucristo notzaiten zuen, txikina zeon. Pasau ginen hilabete batzuk, da azkenen fos, hartu behar dugu txalaparta bat, da herrin montatu behar dugu bat. Nire haitzen garajen hasi ginen, haitzen kotxea atea, eta han holtzar batekin, eta makila txikiko, lurrako makila txikiko makil batzukin hasi ginen jotzen. Guk ez genekigun ezer txalapartaz buruz. Bakarrik nola jotzen za, bakigu jotzen, baino materialan asuntoa eta bat ere ez. Orduan, ze jo gendun? Gaur bezala, Googlea juten gehan bezala, guk ere Googlea. Gure Googleak zarrak ziren, jende heldua, eta ala egin gendun. Joan ginen, prontxo, prontxo etxaide, lan haitetzun Larrañaga Serrerin, eta galdetu ingenion. Noiz bota behar dugun, noiz botatzeko zuaitza, eta pixkate pipillasek hartzeko eta holako, eta behak esan zigun maiatzan, hilberan maiatzan botatzeko, eta hala egin genuen. Aurkitu genituen altzak deskargako mendieratz errekan zulu hartan, oain asfalto zurretxu edo daun hortan. Eta egun baten hartu gendun motorra, izkorak, eta era joan ginen altza botatzea. Bota gendun, eta egin gendun beharrezko neurriko zatik, eta eraman genituen, ez dakit nola ere hori ez nahi zagoratzen. Orduan, Serreritik abisatu ziguten, da hola ja antzeola, eta orduan kotxek ez genukien guk. Orduan, Fosek eta bilo joan ginen motorrakin, Casablanca, egurren bile. Eta gu neurrik bai, 2 metro eta erdi, baina aldau ginen area zen holtzar bat, haundile, da nola amako dugu. Miguel, venga, sartu seri motorren, gidatu, da nik hola bizkarren jarri, okerrokerrin da hola, etorri ginen urretxuraino, txalapartekin. Hortxe zan, gure urretxuko lehenengo txalaparta eukikenduna. Eta Carmelo Iñatibia zebien gurekin, eta beraitak zeuken lokal bat, Rascacielos zen azpin, lokal handi bat, eta ara joan ginen, beste lokal handi horta, eta hor
1980 arte bintzat, iteon ginela, lokal hortan. Utsi zegoen, obra lokal bat zen, osea, ez zegoen inolako dekoraziorik eta inolako zeak, ladrilua biztan, eta han barrun gauzak, gure gauzak, baino ez zegoen inolako infrastrukturarik eta ez zegoen komunik, ez dut uste, ez zegoen. Eta horri biltzen ginen, iten gendun erakusketak, baita ere argazkin erakusketak, gero baserriko tresna zarrak eta hola, eta ensaiatu, txalaparta bat geneukan. Se hizo una exposición que para mi juicio fue muy interesante porque nos dedicamos a recopilar tanto instrumentos de música tradicionales vascos como aperos de labranza, como todo lo que cayó en nuestras manos que reflejaba otra época, y cada uno fue investigando por medio de su familia. Muy visitado además. Y llenamos todo el local de hierba, que por cierto nos cortaron los de Gurruchaga, aparte que nos dejaron aperos de labranza, lo llenamos todo de ese material y se iluminó con velas todo. Gauza asko egiten ziren, baina, bueno, zehazki ez zeon inolako programaziorik, ez zeon inolako egitaraurik nik ezagutu nuenean behintzat hasieran, ezta? Da, persona bat bere borondatean guztiekin utzi zuen lokala, kalen gelitu ginen, denok, arutza han bildu ginen, lehendik ezagutzen ginen, noskitanok, ezta? Han bildu ginen, eta segitu genuen egiten genituen gauzak, baina lokal batean. Ingendun antxe bertan baita ere, ingendun beste olako hau ondio biziri dago, holako liburutxo bat, eta San Juan egun baten banatu genitun. De hecho, el librillo se ve que era interesante porque dimos a conocer la Txalaparta, Iratobera, y pues gente que no sabría, pues la conoció, como quien dice. Pero si lo ves, las páginas son exclusivamente 4, en herderas y euskeras. Yo creo que fue Juan Lumendiaraz el que redactó, creo recordar. Sí, el hermano mayor. Y para mí lo más interesante de todo esto, de lo que acaba de decir Patxi, es que ha habido una transmisión, no importa de quién a quién, sino que ha habido una transmisión, ¿no? Kontua da, orduan geneukan hemen, Gainzurin, azpikalde hauetan, lokal batzuk, kulturre ekintzetarako lokalak. Eta gu propio geneukan pintura eta marrazketarako tailertxo bat. Eta Koldo Kadierno ibiltzen zen horretan ere bai, eta Koldo, orduan, beti Koldo izan da artista multifacetiko esaten dana, eta ekarri zuen txalaparta bat. Eta betzeukan lekurik usteko, eta hor utzi zuen. Eta hasi ginen pixkaten dredatzen, eta zeote zan ura, zerbait badenekien txalaparta bat, euskal instrumentua zala eta ez da gize, baina, bueno, han zegoen txalaparta beste gabe, eta hasi ginen pixka bat salseatzen berarekin, eta egun batean, Buli agertu zen. Buli orduan Juan 23eko ikastetxetan zebilen, klasetan da antza etzuen askori disfrutatzen, eta etzan askori divertitzen eskolan, eta etortzen zen gure gana. Eta orduan, bera handik zebilen, txisteak egin eta parre batzuk egin, beste lagun batzukin, ikusi zuen txalaparta eta hasi zanan entredatzen, eta hori izan zen pixka bat astapena. Bera, ez dakit, bueno, han piano bat egon balitzere, agian hasiko zen pianoa jotzen, baina kontua da txalaparta aldarte eman zion eta hasi zen ura jotzen, eta, bueno, gero hori guztia etorri da, ez? Juergan nahi ginela Lazkauko festetan, han txalaparta batekin ingen du topo, eta antxe zeon inork ikutu gabe eta bitan pentsatu gabe, makilak hartu eta txalaparta jotzen hasi ginen. Eta nik ez dakite gainean geneaman traguengatik edo zergatik otezan, baino nahiko ondo moldatu ginela iruditu zitzaigun. Eta handik astebetera, batek esan zon. Esan diate Adradosek txalaparta bat dutela garajean hautsa hartzen. Eta nahi izanezke utziko digutela. Eta txalaparta horrekin hasi ginen jotzen. Eta geoz eta lagun gehiago inguratzen ziren eta bueno, taldea handitzen zijoan. Eta batek esan zuen izen bat jarri beharko diogu taldeari.
eta Miguel Angel Uribesalgok serio esan zuen, nahi gustatzen zait Zuhaitzaren soinua. Garai hartan ere usta talde antimilitarista sortu zen, eta talde hartan gauza asko intzien. Hainbat ekitalditan da jo gendun, kontzertutan da, beraiek proposatu ziguten ikastaro bat antolatzea. Eta karo, gu saltza guztitan sartzen ginenez, ura ere ingen duen. Hasi ginenen, izotzan, 97 nintzen kursillo bat, ustak talde antimilitaristak antolatutakoa. Izan zen mugitekin egiten zen, jente desente guten zen. Txalaparta, lau bost bat txalaparta jartzen ziren, eta bazero jendea beste kurtsillo batzuk egin zituztela lehena. Zuhaitzaren soinua kolektiboa hasi zanean martxan eta ikastaroak egiten hasi zirenean, hori Doi Askasibar, Amaia Aranburu, Josune Garzia, eta hor pixka neska gehiago, talde garrantzitsuagoa, eta parte hartze zutela ekintza askotan, eta ni ere garai horretan hasi nintzen, Mirari Azkaratek ere parte hartu zuen, Mirari Azkaratekin bikote bezala aritzen nintzen ni garai horretan. Netzako ZSK txalaparta talde bat baino askoz gehiago da, ez? Kuadrilla rolloa daukeu, dala 16 urte ingenun lehenengo kursilloa, eta pare bat zapatu kursilloa inda gero, ikastolako antzokin juntatzen ginen ostegunero, eta ostegunero juntatzen ginen, baina ez genuen ostegunero ensaiatzen. Kasi atxalde pasa bat ite genuen, zerbeza batzuk, 10 bokadillo batzuk eraman. Pues por ejemplo cuando te llaman a chata, necesito 5 chalapartas, y digo, joder, que al final son 10 personas y nos tenemos que mover para conseguir, al final conseguimos como siempre solo una. Y al final pues eso, lo juntamos ahí, solo podemos conseguir una chalaparta, aunque seamos 10 personas, la gente no puede, el otro, o te llaman para ir a Irimo y pues ir a Irimo a tocar, siempre ya voy, pero claro, llegas a Santa Bárbara, coges la chalaparta al hombro y Irimo para arriba, pim pam, sí. Al final, pero luego lo pasamos bien de todas maneras, en el fondo lo pasamos muy bien. La superficie también. Eta gero ate pila bat ireki dizkidala, aukidet aukera ez dakit korrika jotzeko, diska bat grabatzeko, lagunen ezkontzetan jotzeko, eta... Bai oso desberdinak. Batzuk igual dantza taldekin Alemanira, beste batzuk Madrila txokupatu batetara, beste baten Kuba talde batekin. Gutzako ere bai oso gauz politxa, porque guatzen nahi, manifat etorri eta organizatzaia egiteko bat, hasi jotzen, guazten, poliki, pim pam, hostia, pim pam, balako baten hola begira da altxau, zen bulebardan agentez beteta, guan kiosko gainen, los dos pelaus. Gia Michelin hartu, kilometraje behitu, gasolinak, zenbat ordutar lauko zenbat diru kostauko zaigun, eta azkenen gehienetan dirua galtzen dateatzen gara, baina merezi izaten dolako esperientzi batek. Bueno, pues para mí la chalaparta siempre ha sido una manera de expresar algún sentimiento. Entonces, cuando se toca la chalaparta, igual empiezas a hacer bicoas con la pareja que estás tocando, pero llega un momento que yo creo que pierdes un poco el entorno en el que estás y te metes en el sonido, en los ritmos que hacemos con la chalaparta, y es una manera un poquito de desinhibirte un poquito de todo, ¿no? Se consigue traspasar ciertas fronteras con la chalaparta y demás. Bueno, pues cuando empecé yo con Zuhaitzaren soinua, pues yo venía de hacer un cursillo con los Mendiaraz, que bueno, me enseñaron lo justo y no tenía ni idea, vamos, como ahora, un poco menos. Y hice un cursillo de timbales también y ahí nos enseñaron a tocar en 4x4, escribir todos los golpes y todo un poco bien. Y cuando empecé con Bully y con Ángel, pues empezamos a mezclar los timbales y empezamos a ver que ellos no tocaban en 4x4 y empezamos a ver que para cerrar las vueltas y todo, pues nos venía muy bien tocar en 4x4. Y a raíz de ahí empezamos a tocar en 4x4, que nos venía muy bien para todo, sobre todo para los finales,
que muchas veces acabábamos mirándonos unos a los otros ahora, y si uno andaba despistado teníamos que tocar más rato porque no teníamos un final escrito. Oso artista gutxi ezagutzen dut, gai dana ahaztutzeko zein da ona horren momentotan, ez? Eta sartzeko benetan sartu garen lekura, ez? Eta nik hori baloratzet. Nik berrentzera 10.000 pertsonen aurren jo, o 1.000, o bi, o inorrez. Baina benetan sartuta bali mazu egiten nahi zen hortan, ez? Hori da netzak daun gauzaik handiena. Gosaltzeko hasti bat, etorri da ikusi. Ez ez usan batez? Bai. Ez que ikusi, ez que tostatu fina. Berandu jakinez. Martxoa haizetsu, apirila euritsu, maiatza gero eguzkitsu. Larreak apain paregabeak, lili txiki ezbeteak, borborka dago udaberria bere edertasunean. Bizia polpol dago gainezka, eguzki printzak errestan, San Isidroko ermitatxoa ez di argituz dabiltza. Kanpaiak dindan boleran, jakunkutxunak txukun airean, auzoa jantziz bere gunean. Jakun, zure izenean, jakun, txoko maitea. Jakun, eitza, zure orean. El día que viene la fiesta, pues yo cojo y me pongo a grabar, por ejemplo, el toque de la misa, la chalaparta. Y cuando toca la chalaparta me pongo un poco muy emocionado, porque luego viene el chistu y se pone en conjunto todo, y la verdad es que es la llamada que se hace a la misa de San Isidro para que el barrio o el pueblo acuda, porque viene muchísima gente del pueblo, no solo del barrio, y la iglesia se llena. Niretzako txalaparta da doinu sakon bat lurra eta zerua batzen dituenak, edo bai, nola bat egiten dutenak. Beste batetik txalapartak adierazten dit nire arbasoak, bat, ez, oso garrantzizkoa, da doinu bat sakona niretzat, alaia batzuetan eta beste une batzuetan gogorra. Eta daukat anekdota txiki bat Lazarokin San Isidro egun baten. Txalaparte entzun nuenean esan nion, Laza, euskal jaia, iruditu zat. Y me dijo, bai Lourdes, baina San Isidro, eitza da. San Juan ingurun bueltan ezagutzen dugun txalaparta modu tradizionala dela esango nuke. Txistu hotxekin pizten da sua, eta lehenengo musika doinuk entzuten dienak txalapartanak izaten die. Eta ongi etorri bezala zehatzen dut, edo hasiera zea bat bezala ikusten dut, sorginei ongi etorria egiteko, edo ekitaldia estera di joanaren deia bezala ikusten dut txalaparta doinu hori. Egia esan, suarekin batera oso ondo ezkontzen den instrumento badala iruditzen zait. Niretzako gau berezia da, San Juan sua, oso ederra da. Niretzako zan urteko aktuazio ederrena, dantzari bezala, zan nik gehiago disfrutatzen duena. Niretzako magia berezi badauka, San Juan sua. Sua daukan misterio, ez dakit, dauka zerbait suak denola zaitzen gaituna, baina hipnotizatu egiten du. Orduan txalapartak ere ematen du kombinazio perfektoa da, ez dakit nola esplikatu, baina orduan txalaparta jotzen zutenean, gero ja perres gaudeia herri guztien aurrean sorginak ertetzeko, ez. Gau giro garbi gozo atseden,
Gau girok hori ekainez, eki alurrak kulunkatu du, ai, zeinera apainez. Plazaren erdian garretan sua, txistulariak onan zarantza. Jo daigun denok elkarrekin xamur, San Juanen martxa. Itzal sotilek sorginen dantza, uju eta aja guztiak, daitezen ongi goizean busti, ihintzez, haien gorputz eztiak. San Juan helduta, sorginen begiak alduta, hartua bada galdu bedi, sekulan agertu ez baledi. San Juan helduta, sorginen begiak alduta, hartua bada galdu bedi, sekulan agertu ez baledi. San Juan honek garrantzi handia dauke, hemen inguru honetan jende asko bai etortzen da, berdin da astelena asteartea edo igande jende asko etortzen da. Gainera oso egun alaia izaten da, egun politia, ohitura zahar bat berreskuratu da, oin sarrera, elizeko sarrera txalaparta joez izaten da, eta laitasuna ematen dio egunai. Eguzkiak San Juanetan dantza. Dantza eta dantza bilintzi balantza. Urretxun Santa Barbara jomuga, bertara goaz, ez izan duda. Urretxuarrek ohiko ohitura, hantxe asetzea beraien gura. Harin eta fandango, korrikan dantza denbora emango. Harrian aizkoran, irrintzi deian, ari gaitezke elkarren leian. Jitsieran ere jarriz gogoa, bihotzez denok irekiz haua. Taupa datorreguna, bikaina bezain leuna. Taupa txistu dulzinez, atabalbiziz, tarrapatapata. Taupa, labeagako zilborrestea lozatuztoa. Gazte helduek, elkar baturik, azaltzen dute beren gogoa. Txalaparta Euskal Jai egunen, era askotara bizi izan dut. Adibidez lehen, ertetzen ginen gauez, parranda egiten genuen, eta beste era batea bizi genuen. Gero ertetzen ginen atxalden, karroza eta txalaparta ikustea, eta trago batzuk hartu eta gero berriz ja martxan jartzen ginen, earki asko gainea. Pues era todo más rápido, sin vivir igual las fiestas como estábamos ahora, ¿no? Ahora estamos más tranquilos, ahora venimos, disfrutamos con la familia, antes veníamos siempre tarde todo y siempre corriendo, pero a gusto también, ¿no? Porque queríamos vivir las dos cosas. Euskal Jaia bizi deu, beste era batea. Goizen ertetzen gea, goizeko giroa ikusten deu, eta gero ja juten gea karrozak eta ikustea, eta han estenatokira igo eta umek ere bizi dute ura, gu bizi deun bezala, oso ondo pasatzen dut da, egia esan ohore bada, angoran egon eta karrozak handik ikustea. Eutsiz guztien hotza, eutsiz gabiltza euskal bihotza. Euskal Jaietan jaia euskara, haren zatala jantziak gara. Aldarte honez zarekin batuz, herri ekintza bera garatuz. Euskal Jaietan guztion ama, berori dugu bera, euskara. Eta gu, seme alabok, alaxe plazara bertaratu gara. Euskeraz, euskeriez, euskeriaz, euskalaz, eskuaraz, uskaraz, uskaaz, euskaraz.
85. urtean usta taldeak egin zula halako kursillo bat, eta herrian arrakasta desienteko izan zuen, eta ez dakit kuadrilla horre bultzatuta dago, pixkator buru egiten zutenak, Angel eta Buldi tartean, ikusi zutenean zegoela halako muntzatxo bat, berotu edo egin zian, eta hurrengo urtean, 86. urtean, erabaki izan txalaparta egun bat antolatzea. Garai hartan kulturtzen negotzi aldama zegoen, eta pixkat laguna ingurukoa zen, eta baren laguntza aprobetxatu zera, pixkat kontu honetan sartu ziren, edo sartu ginen. Josean Artz eta Benrenek alkarrekin jotzeko aukera bat izan zuten, eta ez zuten askotan kointziditu, eta hemen adibidez aukera izan genuen hori ikusteko. Eta artean herriko lagunek ere parte hartu zuten, eta handi 2 urtetara erabaki izan, 4 urtetara, 2000. urtean, egingo dugu txalaparta eguna, eta saiatuko gara 4 urtez behin urte olimpikoetan antolatzen. Eta hor, beste jende bat sartu ginen, eta txalaparta egunari beste formato bat eman zitzaion, herriko taldei parte hartzeko aukera eman, nahiz eta txalaparta ez jo, genekiagako txalaparta entzutea ordu betez edo ordu terdiz, gogorra izaten da, kolore pixkete emate aldera da, txestulariak, duntzainariak, trikitilariak, aukera eman izan zaila gaztei, eta pixkat hor finkatu zen estilo hori. Soinua da haizeak dakarrena, makilari ekolpeka jakuna eta herrena, edatuz gure lurretan zuraren Txakun, txakun, txalaparta. Txukuna, txukuna, kutxuna. Txakun, txakun, txalaparta. Kulunka, kulunka, txukuna, kutxuna. Txakun, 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 txakun. Txakun, txakun, txakun. Txakun. Hasi ginean Mendiaraz anaiekin, pentsatu genuen garai hartan kanpoa ateatzea baita txalapartak gurekin ateatzea. Aukera sortu zitzaigun eta konkretuki Egea de los Caballerosen, Zaragozan, eta izan zen esperientzi ikaragarrie. Eta gurekin etorri zian Alkoira, Alicantera, etorri zian Galizira, egia esan, leku pila batea etorri zian. Hortik aurrea, gu desde luego oso gustora, porque gaina hori ikusten kanpoko jendek nola onartu zuten gure tresna zaharra, jarraitu gendun hori eramaten, baina iritsi zen momentu baten, Mendiaraz anaiak ia zintzuten, edo beste historiak, eta azkenen eta hasi ginean Zuhaitzaren soinuen kolektiboekin. Eta nik uste hasi gineala Fuengirolan, hortio jun ginen baita Poloniara, jun ginen baita Sevillara, ja hasi ginen baita herrin, ja hori ja bai Zuhaitzaren soinuakin, gauzak ja elkartu edo por lo menos bai dantzarik eta bai txalapartarik, musika pieza baten danok elkar eitea.
Txalapartaren malgutasun hori moldatzeko hain gauza desberdinetara ez, nik uste herriko txalapartarik alde batetik saiatu dirala hori sustraiak errotzen eta sustraiak zabaltzen, baina beste alde batetik niri gehien edo nire mundutik gehien erakartzen ninduena zan batzoketela inolako beldurrik gauza berriak probatzera, ez? Nik uste bizkat askotan ez jakintasun magiko bategatik edo bizkat haiki, venga, pues vamos allá, eta nik uste ez jakintasun hori dela marabilagarria eta eramaten zaitula itea gauza batzuk oso bereziak eta malgutasun hori nik uste jarri duela herriko txalaparta nik uste txalapartaren evoluzioaren punta-puntan, ez? Edo ez daukela zer enbidiaturik beste herri batzuekiko txalapartariei edo handela gutxi, hain ari gara gauza bat itzen orekateek izekoekin eta Mikele komentatzen ziren, urretxuko txoratuta zerela denak, baina oso gauza bitxiak egin izan direla hemen txalapartarekin herrian, ez? Nik uste hori Txalapartaren Euskal Herriko ibilkundean jarri dutela hemengo txalaparteririk bere granito de arena garrantzitsua, ez? Eta vanguardia hortan egon dirala. Txalaparta ezinbesteko elementua bihurtu da gure kontzertuetan eta ekitaldietan. Azken urteetan Zuhaitzaren soinuko kideek dabiltzate gurekin kontzertu guztietan, beti musutruk aipatu beharra dago, beti parte hartzeko prest agertzen dira eta guretzat hori luxu bada. Beti dute joera berrikuntzarako gauza berriak egiteko prest daude eta gure musikari beti gehitzen diote timbre desberdina, dinamika desberdinak. Guretzat, dantza talde bezala txalapartak gurekin parte hartzea azkenen aberastasuna. Guk dantzari bezala musika guretzako ezinbestekoa, guk ikaragarrizko zorte daukagu herri mailan musikari ezberdinak parte hartzen dutelako, beti laguntzeko prest daudelako gure edozein ekitalditan eta horien artean txalaparta. Iruditzen zaigu guri txalaparta bea instrumento polita, indarra handia daukan instrumentu bat, eta indarra hori azkenen, indar horrek laguntzen du gure ekitaldia aberasten, gure ekitaldia jazten, eta guretzako hori mundiala da. Gure aita joandakoan, nik aukera nire asmoa zen pixka bat irakurtzea olerki bat kanposantuan, baina kuriosoa da momentu, ez zen momentua igual, eta azkenen nitxoan sartuta joan zen eta han itxi zen, ez? Eta, pixka bat hor gehatze zitzaidan gauza bat adierazi nahi bat, ez? Eta bere momentua iritsi zenean, nolakoak diren gauzak, ez? Zuk espero dezu, jaura gertatu da eta jazta, ez da? Baina gerturatzen da inor, hurbilekoa dezuna, maite dezuna, eta esaten dizu, Andoni, begira, maketa bat egin behar dugu. Eta maketa hau, Zuhaitzaren soinua kolektibokoek egin behar dugu. Zerbait egingo zenuke? Eta hori zen deia, ez? Nolabait ere, hemen atera behar dut, ezer. Lehen egin ezin nuena, oraintxe hemen egingo dut, ez? Eta begira zein den gauza, nolakoa diren gauzak, ni baneukan olerki hura, eta orain hola oroitzen dut. Aitaren argazki ikusten dut horrela,
magnetofoi edo zehatxo bat jarrita, eta nik argazkiari begira aitari esandako hitzak, ez? Aita, zuk esan barko diazu zein dan doinua, eta bestuko dut. Eta orduan, hortik sortu zen, ez? Doinua, ez? Eta doinua oso zea zen, bitxia, eta antxe sortu zen. Eta grabatu nuenean, aukera gero izan nuen, nolabait ere, justu, oso polita izan za prozesua, zeratik gero badakit parte hartu zuela baita ere Joseba Ilobak, baita ere hartu zuen Ketxusek berak eta hainbat pertsonek, eta azkenean lehen egin izan ez genuena, aukerarik izan genuen, bizian ere, berriro ere egiteko. Hori espada txalaparta, esaidazue, bihotzez egiten dena, taupaz egiten dena, sentimentua jartzen dan, hori niretzat hori da txalaparta. Zurekin itxiko ditut begiak, zuretzat zukala eskatuta, zuri dizuten eisiltasun eresia eskainiko. Zure esker honaren otoitzaren oroitza, zure gana joango da isilik ene gogoa. Zure ganden islauro kantatuz, zure gandik, zure gatik sortutakoa tazitakoa bizituz, hasiera eta amaiera zure ganatuz, zure ganainoten zugan urtuz, amaitasun benetazko nidenia, urtuz benetazko nidenia, urtuz nia. Txalapartari zaharraiek ondo markatu ziguten bidea zeintzen. Batzuk joku bat egiten zuten, Donostialdean txakun izenarekin ezagutzen duguna, bestetan kirikoketa izenarekin ezagutzen duguna, bestetan kinbilikian balan izenarekin ezagutzen duguna, 11 joku daude. Guk egin duguna izan da denetatik ikasi, danak erabili, eta haiek markatutako bide hartu, eta segi biltzen hortan, eta bide xiur zarrue, gaur egun, nik uste denon artean, bide zabal eta sendoa bihurtu degula. Txalapartak kantatzen du, doinua kantatzen ditu gaur egun, oso ondo, gainera modu berezian. Ez du doinua kantatzen, klarinete batek kantatzen duen bezala, txistu batek kantatzen duen bezala, horiek ere oso ondo kantatzen dute, baina txalapartak bere moduan ere, bere libertade eta jolas horretan kantatzen ditu kantuak, doinuak, eta txalapartak gaur egun ere bere tonalitateak direla eta bere ematen dituen aukerak erabiliz, tresna harmonikoa ere bihurtu zaigu, funtzio harmonikoak ere betetze ditu gaur egun. Beraz, niretzat txalaparta izan da musikari mota bateko izatetik bestea eraman nau soinu tresna.